Gaurko hontan, egunez egun programan Ainhoa Berasa dugu gure artean, eta aukera izango dugu Bernarde Etxepare sariketa hitz egiteko. Kaixo Ainhoa, zer moduz? Kaixo, ongi, ongi, eta zu? Ongi, dagoeneko urte batzuk dira Bernarde Etxepare saria ospatzen dela, baina aurtengoa urte berezia izanik edo urte bereziaren ondorengo urtea izanik, espero zenuten aurtengoan ere sariketa abian jartzea edo zalantzak egon dira? Ez, zalantzak ez ditugu izan, zalantzaik ez da egon, pasaren urtea urte berezia izan da, egia da, eta, bueno, gurean sarian zertxobait eragin du, beste arlo guztietan eragin izan duen bezala, baina ez du gehiegizko trabarik jarri. Bereziki, bueno, ba, lanak aurkezteko epean, atzeratu behar izan ginen pixkatxo bat, lanak aurkezteko modua ere egokitu behar izan ginen, ba, normalean lanak paperean edo bueno, eskura edo aurkezten dituzte, eta bueno, aurten edo 2020an aukera eman behar izan zen online edo lan horiek bideratzeko. Baina gero, sariak berak dituen baldintzekin eta bueno, epeekin eta jokatuz, ba, ez da bestelako eragozpenik egon. Orduan, 2021 garren urtea ere ba, antzeko aurrekusten dugu. Arazorik virusarekin ongo balitz, edo osasun egoera dela eta ba, egokituko litzateke, egokitu beharrekoa, baina besterik ez. Sariketa hau Ainhoa noiztik abiatu zenuten edo noiz izan zen honen hasiera? Noiz abiatu ginun? Bueno, ba, 2004 urtea izan zen aurreneko aldia saria antolatu genuela. Eta, bueno, horre ohartu ginen Nafarroan literatur sari esanguratsuen utxunea zegoela eta, bueno, nolabait ba, literatur lehiaketaren alorrean erreferentzia edo izan zitekeena sortzeko helburuarekin, ez? Pixka bat euskarazko produkzioa ere bultzatzeko helburuarekin, ba 2004 urtean martxan jarri zen. Aurten 22 toki entitatek parte hartzen dugu sarian antolaketan. Eta, bueno, ba, geroztik urtero, bueno, uste dut urte batez ez zela egin. Ni ez naiz era bat egon saria antolatzeko lantalde edo honetan, baina uste dut urte batez ez zela ezinezko izan zen egin, eten bat egon zen, baina ondoren ja, bueno, urtero egin izan da saria. Antolatu da, eta urtetik urtera egonkortu zioan da, eta egia esan oso harrera ona dauka. Bai. Interesgarria da, izan ere, Nafarroan poliki-poliki ari dira ez, badaude ere ilustrazio eta idazlendako tailerrak, hau berriz leia da, eta imaginatzen dut, ez direla Nafarrak bakarrik aurkezten sarik eta ontara, ez da? Ez, Nafarrak bakarrik ez dira aurkezten. Nafarrak, euskaldunak eta Euskal Herritik kanpotik ere lanak jasotzen ditugu gero eta gehiago. Espainiatik eta Espainiatik kanpoko lanak ere jasotzen ditugu. bai, oso datua dago, bai. Bueno, ba, lehen esan dizuten bezala, egonkortu egin da saria eta, bueno, pues hasieran igual txikia zena, ez, orain edatu egin da eta lanak leku askotaikoa jasotzen ditugu, hori hola da, bai. Wiki gora bera, zenbat lan jasotzen dituzue sari gehialdi aldiro, wiki gora bera, 2019 izan zen hor muga edo jartzen zuena, bueno, azken 3-4 urtetan 20 lan inguru, ez? 18, 20, 2019an 23 lan jaso ziren eta 2020a lehen aipatu dugunaengatik, ez? Pues pentsatuz urte arraroa zela, virusak eragin izango zula eta agian erdipurdi izango zela, ez? Parte hartzea, ba 35 lan jaso egin dira. 2020an, bai,
Eta, bueno, ba, bueno, igual baliatu izan da ere etxean egotearen, ez, baldintza hori, ba, balanak gehiago mamitzeko eta denbora gehiago hartzeko horretarako, bueno, ez dakigu, baina, bueno, 35 lan jaso genituen 2020an, eta, ba, bueno, ba, baina, bueno, 2020 urte arte, hori, hogei inguru izaten zen, izan da, gutxi gora bera, bai, jaso izan da, bai. Ez dakien arendako Bernart Etxepare sariketan zer saritzen da? Hau da, idatzia, marrazkia, ala biek? Bueno, biak. Ba, albun ilustratuan, ez? Badira albun ilustratuak irudiekin edo ilustrazioekin bakarrik egindakoak. Baina gure kasuan albun ilustratua da, baina bueno, ilustrazioak eta testua. Biak aintzat hartzen dira. Eta horretako epaimaian ere hiru pertsonek osatzen dute epaimaia eta hiru pertsonaietatik bat ilustratzailea da, bestea idazlea da eta hirugarrena da saiatzen gara behintzat liburu zaina edo bueno, liburuekin eta harremana edo lan egiten duen norbait izatea, ez? Eta bueno, ba biak aintzat hartzen dira, ilustrazioa eta hitza. Biek daukate batasun bat, ez? Edo batasun bat ematen diote albunari. Egia da, ilustrazioak gero liburuan edo albunean hartzen duela leku handiagoa eta ez, igual ikusgarriagoa izaten da, baina, bueno, biek hartzen dute hor garrantzia, bai. Bernart Etxepare sariketetako irabazleak ikusiaz gero liburuetan, interesgarria ze oso anitzak dira eta badago, ez? Registro pila bat, teknika oso oso diferenteak direnak. Bai. Bueno, denetarik jasotzen da. Bai, oso batzuk oso antzekoak izaten dira, baina ba, urtero dago berezitasunen bat jasotzen direnen artean, urtero egoten da berezitasunen bat. Bai, bueno, pues norberak, ez? Bere keinua edo bere, ez, habilidadea edo gaitasuna edo irudikatzen du edo saiatzen da behintzat hori adierazten eta bai, oso alderdi ezberdinetatik landutako gaiak lanak iristen dira, bai. Imaginatzen du dauek epaitzerako orduan ere balantzak eta bai. Bueno, guk egia esan, ez, teknikariok edo hor gehiago egiten dugu laguntzaile edo entzule papera, ez, hor aukerak eta lan horretan, edo, bueno, gure iritzia ere bota izaten dugu, baina, bai, askotan erotu egiten dira, bueno, bueltaka bat, eta bestea, bai, azkeneako hainbestelan aurrean edukita, eta, jo, eske, oso gauza txukunak etortzen dira, orduan, ba, Bai. Aukerak eta zaila izaten da. Eta oraingo deialdia noiz arte dago zabalik? Noiz arte aurkeztu alko dira? Maiatzaren 7 arte. Aurtengo deialdia maiatzaren 7 arte aurre ikusi da, zabalik egotea. Hau gero ja hor epe batzuk dauzkagu markatuta, behin lana jasota, ba epaimaikidei tarte bat ematen zaie hoiek begiratzeko, aukerak eta, bueno, irabazlearen aurkezpena edo bai saria jaso duen lanaren iragarpena eta ondoren ja udazkenean egiten da ja liburua aurkeztu. Bai. Gutxi gora bera zenbat ale ateratzen dira edo erreproduzitzen dira lehiaketa hontatik? Zenbat ale? Bueno, bai. Gugia euskara zerbitzuetatik baditugu ja ale kopuru bat badaukagu ja finkatuta, guk Pamiel argitaletxearekin batera adostuta hori jasotzen ditugunak eta gero gure zerbitzuetan, gure eskualdetan, herrietan eta banatzen ditugunak eta horiek ja hola buruz ez dizut esango zenbat diren, baina horiez gain gero Pamiel argitaletxeak ateatzen ditu beste ale batzuk, ba,
salgai jartzen dituenak, eta datu hori zehatza orain emateko moduan ez nago, baina bueno, kopurua desente handia da, eh? Igual bauzu begiratu dezaket eta tarte batean emango dizut gero datua. Imaginatzen dut aur literatura eta algunen munduan egiten den haundienetako izanen dela Euskal Herri mailan, ez da? Bai, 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 bai. Gainera, gero hoietako denak ez, baina hoietako batzuk ere beste hizkuntzetara ere itzuliak izan dira, eta bai, edapen haundia du, bai. Bai, bai. Einoa, azken urtetan nongoak izan dira sari hauek eraman dituzten pertsonak? Beno, ba, 2008ko saria eraman duen bikotea Gipuzkoarra da. Bai, bueno, Lana Lorerik Gorriena izenburua du, eta Sandra Garaioa ilustratzailea da, eta Itzi Arrotegi idazlea lan horretan, eta beraiek lortu zuten saria 2008an. Normalean, bai, nafarrak, gipuzkoarrak, bizkaitarrak, ingurukoak izan dira, saria jaso izan dutenak urtero. Azken bi urtetan, 2019an, saria Nafarroan gelditu zen. Dani Martirenak eta Ana Ibañezek lortu zuten beren lanarekin irabaztea, edo bueno, saria eskuratzea, Kosimoren Katiuskak lanarekin. Eta, bueno, ba, denetarik esate izuten moduan, denetarik dago. Duela urte batzuk ere Maite mutu berria ilustratzaile nafarrak ere Leire Bilbao idazlearekin sari eskuratu zuen, baina bereziki hori, euskaldunak izan dira saria eskuratu dutenak, bai. Gainera interesgarria da inoa, ze, bueno, Maite mutu berriak lan asko daramazki dagoeneko gainean, ilustrazioari dagokionez, baina bai. Dani Martirenak bere bikotearekin edo bere lankidearekin batera, atera berri du, ez, liburu berria urtearekin batera, orduan ikusten da, Bernart Etxepare sariketan hasi eta ondotik ere bai ate gehiago zabaltzen aldituela, ez, sariketa honek. Bai, bai, bai. Bai, gainera, lehen esan dut, hainbeste lan jasotzen dira, batek lortzen du, noski, baina hor beste asko dago kalitate oso ona daukatenak, eta Pamielak askotan ere, ez, bos beste lan noietako batzuk ere bideratzen ditu, edo eskat izan dizkigute ere, ez, beste argitaletxetatik, eta ber posiblea den jasotzen ditugun lan noiek nolabait ikustea, bueno, egilei beti baimena eskatzen zaie, eta horren ondorioz argitaratu izan dituzte beste lan batzuk ere, hori, beste bide batzuetatik, eta ba, hori pozgarria da. Bai, bai. Ba, plazerra izan da inoa, gaur aur literaturaren munduan zurekin murgiltzea, eta hitz egingo dugu aurrerago ere. Bale, ba, bai, bai, nahi duzuenean, mila esker zuei. Bertze bat arte. Bale, bai, aio. Aio. Bale, inoa, ederki. Jo, ba, aleko purua, begira, harrapatu nauzu, ez dizut esango zehatzen. Egon tranquil, baina, bueno, gutxi gora bera, ni nahi nuena zen hori ez, transmititu, ba, asko direla, eta Euskal Herri mailan ba, badaukatela eragina, ez? Ordu, nik uste dut horrekin, ederki, zu gustora gontzara? Bai, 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 eroso, bai. Bale, pozten nahi, zait ezagutzen nauzun? Bai. Amaia naiz, ipuntkontalaria. Bai. Ah, bale, bale. Bai, barren eta txarren egon zinen aurrera. Bai, bai. Atzo ditu zinunean, ez zintudan lotu. Osea, bai, horregatik, horregatik. Nik deitu nizula ondoren eta, haino, akaixo Amaia naiz, eta Amaia, karo, gainera erren egun gizon batekin hitz egin nun, eta xaloa telebistatik, eta gelditu nintzen bizkatola, baina gero ohartu nintzen, esan zen iranean ja, whatsappetik eta bihatzeko zen, ah, bai, hau, bai. Bale, bai, horregatik. Bai. Bai, ba, bueno, koizituko dugu, ez bali ma demenan ikusten duzunez, koizituko dugu gehiago ere. Gainera, eta horrepan egon zinetela hemen ere lekun berrin, ez? Bai, bai, printzan egon ginen, bai, oso politizora. Informazioa, bai, jendea urbildu zen?
Bueno, nahi baino gutxiago, baino alare bai amar, amabi bat elkartu ginen, eta gustora. Orduan, ba, gehiarran izan zen oso saio polita. Da vale. Pozik. Orduan, ba, ongi, ongi. Ongi, bai, a ber, poliki, poliki joaten garen ja, ez? Pixka hori bat astintzen eta... Hori da, ba, inoa hitz egingo dugu, orain bertze elkarrezketa bat daukadala, vale. Eta plazer bat, bale? Bale. Gero arte. Bale, aio. Aio.